jakin izan da, nire bizitzan, ez dakit nola esango nuke, baina nire etxea 42 urte egon naiz zuzendari bezala, izan naiz horko zuzendari, baina 55 daramatzat barruan, karguekin edo kargu gabe. Orain ere, naiz fundazioko presidentea neonen naiz, ezta. Eta, jakinek ze ordezkatzen du niretzat, Euskal Herrian, euskal kulturan egoteko modu bat ere bai, ezta. Hau da, azterketak egiteko gaitasuna uste dut badugula, onarpen soziala baduela, eta guk ez dugu sekula gure gure ikuspuntu bat ez dugu sekula izkutatu, eta baina da oso zabala eta oso traversala da, oso kritikoa, baina aldi berean osatzailea. Eta denak zearen baitan jaso nahi dituen, euskalgintzaren hildo berri batzuen bila joanez, eta herrigintzaren azterketa egin, eta hor kokatzen gara. Eta nik hortik eraman nahi izan dut aldizkaria bere krisi guztiekin. Urteko zenbakietateko bat zen kanpoko gaieri buruz. Guretzako interesgarri izan zitezkeenak filosofikoa direla edo bestelakoa direla, baina hemengo gizartearentzat guk interesgarri ikusten genituenak. Hau bizi berritzeko edo hau indartzeko edo gure posizioak auzitan jartzeko edo indartzeko, ezta. Eta perspektiba aldetik ere beti edo, esan dezagun gehiago 77 ezkeruz. Azkenean jakin bera zuzendari propio batekin, zuzendari iraunkor batekin gelditzen denetik. Zelenago estudianteen aldizkaria zenean, orduan txandatuz ginjoa zen da, jakinen ikuspegi ere ezin da, urte haietatik ezin da atera oso garbi. Baina 77 ezkeroz, Carlos Santamaria eta Ricardo Arregi buruz egitzen zeudela nirekin batera, hor garbi eredu frantsesera jo genuen. Hemengo espri bat izan nahi genuen. Horrek esan nahi duen guztiarekin. Aldizkari moderno, aldizkari kritiko eta aldizkari autonomo baten espiritua. Nik gogoan dut, pentsatzen ze urtetaz hitz egiten nahi zen, 2007, 2008, gure gizartea zegoen erabat zatikatua zegoen, erabat zatikatua. Eta orduan oso zaila zen hor zea bat sortzea, konsensu bat edo adostasun batzuk lortzea eta bat. Eta alde batetik Carlos Santamariak ematen ziolako pentsamentu aldetik eta sakontasun bat, eta bestetik Ricardok talde horiek denak, orduan bereizten ziren gainera espainolistak eta ez espainolistak, eta horiek nolabait horien erreferentzia bazelako bera, lortu genuen aldizkari kaletar moderno bat izatea. Gero profesionalki, hor bertan ere bai, profesionalki jakin, azkenean zentsuratua izan zen, bai 74an, eta 71 eta 74 arte itxita egon zen, eta gero 77an ja ez bakarrik zentsura, baizik eta zenbaki editoriala kendu egin zioten. Eta beraz, behin betirako, printzipioz behin betirako, gelditu zen, jokuz kanpo. Eta zergatik, arazo teknikoak atera zituzten beraiek, baina gero aurkitu nuen informazioan ikusi nuen, 77an bertan, hemengo delegatua delegatuak begiz joa zuela jakin, ezta? Eta konsulta egiten du Madrilera. Eta Madrilen esaten diote, darles cuerda para que ellos mismos se ahorquen. Eta guk bitartean, zer pentsatzen dugu? Erregimena liberalizazio prozesu batean sartua dagoela. Beraz, irekitzen ari dela. Eta publikatzen dugu bat, Ricardo Arregirena, eskoatzaileen jainkoa hil behar dugu, gero sozialismoarekin sartzen gera, gero ezkertiar berriekin sartzen gera, Txillardegiren artikulua, Ricardoren artikulua, eta horrela goaz. Zehatu arte, 79an erabakitzen duten arte hauek kanpora, hauek jokuz kanpo, zeren eta orduan esaten dute que éramos abertzales y progresistas. Hori zen, eta jakin debekatu egiten dute. Hori da gure historia. Eta jakin debekatu zutenean,
behatzian, denok hasi ginen, nundik lortuko genuen berriz berrabiatzea, ezta? Carlos Santamariak idatzi zion Lojendio hori, Lojendio erorien haraneko zen, nagusia zen, Lojendio hori laguna zuen Carlos Santamariak, eta baina ez zion ezer egin. Eta niri izan zidaten, ministerioetan lan egiten duen bat, albizu hori dago, oporretan dago, Deban. Orduan Debana beraren gana joan zen, deitu eta beraren gana joan zen, hartu ninduen, eta esan nion, hau, eta zer da, orduan izan zidan, ez da erreza izango, zen eta erabaki hau hartuta dauko, gobernuaren bileran hartuta dago erabaki hau. Orduan hori atzera egitea ez da erreza izango. Eta esperantzarik ez zian eman, ez eren esperantzarik. Zer gertatuko, eta Madrilara joan nintzenean, eta dosier hori Antonio Albizuk sinatzen zuen. Guzti hori esan dudana lehen, darles cuerda para que ellos mismos ahorquen, horren filosofiari segitzen dion azterketa guztia, artikuluen azterketa, Antonio Albizuk egina zen. Orduan berarekin egon nintzen, berarekin afaldu nuen, behin. Bai, berarekin egon nintzen, arratsalde osoa pasan nuen, da gero afaldu. Oso majoa zen, oso zea bat, bai, oso... Eta ere kontatu zidan, beraiek ze instruzio edo batzutan ze ordena hartzen zuten, eta karga las tintas sobre Aresti, sobre Gandiaga, hori ziren bi gaiztoenak, hori ziren nunbait atetik, ezta? Azkenean, Madrilen zegoen euskeraren irakurle bakarra, Antonio Albizu zen. Hori, 1973an sartu zen, eta ordura arte zegoen inor. 1973tik aurrera, Fragaren legea etorri zenean, da guzti hortan, 1976tik aurrera ere bai, eta bar, hori egon zen, jubilatu zen arte, eta zentsuraren hori, bigarren mailara etorri zen arte, eta zentsura, hori da esan beharreko beste gauza bat, zentsura ez da desegiten 83 arte, ordurako ja gobernu sozialista hor dago. Beste anedota bat dauka zentsurari buruz, anedota mailan balio duena, baina esanguratsua dena alde askotatik ere. Ni anitasunako buru nintzela, 1914tik 1917ra, anitasunako zuzendari, 1915ean izan zen, ez da? Txiki eta otaiki eta izutela, ez da? 1915ean. Hori izutenean gugatera genuen editorial bat, anitasunan, Xavier Mendigurenek Pereziartuk idatzi zuen, beltzez atera genuen. Ez genuen horri buruz hitz egiten, baina bai momentu zailei buruz, baina beltzez, oso deigarria zen, ez da? Eta, hori zentsura pasa genuen, ja inprimatua, baina zabaldu aurretik egin zen. Zeren eta bi modu zeuden orduan zabaltzeko. Bata da konsulta prebia eta bestea da deposito prebio. Edozein momentuan dena zen prebioan ziren, aurretizkoa ziren denak ere. Zu konsultarari nahi baldin bat zenuen, ez zenuen ja inprimatua pasatzen, baizik jatorrizko materialak, esku izkribua pasatzen zenituen. Eta orduan errazago borratzen zuten, zabaltzen zuten. Orduan, behin idatzita gero, behin inprimatuta gero, pasatzen baldin bat zenuen, depositora, orduan kontu gehiago zeukaten eskandaloarena, eta horrek izan zezakeen eraginarena, eta bar. Eta orduan, bakoitzak jokatzen zuen, segun ze material zeukan, modu batera edo bestela. Gu pentsatu genuen, horrela ez zirela ausartuko, baina ausartu ziren. Eta orduan egin zuten debekatu. Eta orduan, aldaketa garaia zen, momentu hori, eta Bizkaira etorri zen, kulturako ministerioa etorri zen, Martínez Garnica, izeneko bat, bilbotarra bera. Eta sartu zen egun berean, izendatu zuten eta egin zuten festaren egun berean deitu egin zidan, berak, personalki. Eta joateko esan zidan, eta iluntze batean hartu ninduen, berak. Oso majoa. Ikeragarri majoa. Hau zen jurista, eta honek zentsura ezagutzen zuen oso ondo, zen departamentu hortako jurista zen, bera. Eta esan zidan, hauxe esan zidan,
mugaraino joan zaitezkete. Nik utziko dizuet, mugaraino joaten. Utziko dizuet, konfiantza osoz, utziko dizuet. Eta duda dago zeutenean konsultatu. Torri nire gana eta konsultatu, duda dago zeutenean. Mugaraino joan zaitezkete. Biaz, joku garbia, beraz, eta horrek konfiantza ematen zizuna. Eta erabili nuen, nik hori, erabili nuen. Eta berarekin bere adiskide bihurtu nintzen. Jakin debekatua zegoen. Urte askotan, 37tik debekatua segitzen zuen. Osea, 39tik, hobeto esan da barkatu. 37 bitartean egon zen debekatua. Gu nahi genuen, jakin sortu zen, ez dakit zenbagarren urte hurrenean, jakin 56an sortu zen, eta beraz nahi genuen 76an berriz martxan jarri. Nahi genuen hori, urte hurren hori baliatuz. Eta beraren gana jo nuen. Eta hasi zen lanean, bera, esan zian, ezin da, debekatua dago. Zenbaki editorialek kendua dauka. Eta ezin da, eta ezin zuen, berak ere ezin zuen lortu. Eta ordurako ja zean zegoen, Madrilen zegoen. Eta esaten zuen ezin da, eta azkenean egin zuen, ez dakit zen modutan, egin zuen, lehentasuna eman da, Francoren ministroen kontseilu batek hartutako erabakia atzera botatzeko modua egin zuen. Ze hori behar zen, jakin berriz baimentzeko. Eta bezala ez genuen hortuko. Eta gu izen berarekin atera nahi genuen. Ibili ginen beste hipotesiak, jakin zale, jakin ez dakit, ez, baina horrekin nahi genuen. Eta berari esker, lortu genuen, ez 76an nahi genuenean, ezin izan zuen eta, baina 77an bai. Horrela lortu genuen jakin berriz martxan jartzea.